Arratsaldeon, gaur Bilbo betetzen da konpromisoz eta elkartasunez. Argi dago gizarte honen gehiengo batek bat egiten duela preso politikoen gaia konpontzearekin, baina ikusten ari gara kontrako norabidean oraindik mantentzen direla salbuespenezko neurriak eta legediak, urruneko auzitegiek jarraitzen dutela interpretazio murriztaile bat egiten presoen eskubideen kontra, eta estatu sakoneko aparatu batzuk oraindik kausa berriak zabaldu nahi dituzte, berriro ere mina eta sufrimendua zabaltzeko herri honetan. Guzti honekin amaitu behar dugu, horretarako etorri gara Bilboko kaleetara, eta baita ere presoen eskubideen alde jarraitzeko urratsak ematen. Gaur bat egiten dugu sare herritarraren deialdiarekin izan gaitezen konponbidearen giltza, eta giltza horrekin zabaldu ditzagun ateak, preso guztiak, etxeak egon arte.